Gaurko gonbidatuak datuak emango ditugu, 8 tur ditu hanketan, 10, lehenbiziko 10-en barruan ere sartu zen, eta helmuga besoak altxa eta gurutzatzea zer den ere, badaki artista handi bat, kirolari eta kazetaritza lanetan orain. Biba Mikel Astarloza! Apa, Mikel! Amarakoa, arratsaldeon, ongi etorri! Taka eta taka. Eseri lasai. Eixo, Mikel. Eixo, arratsaldeon. Bueno, Mikel... Aulki hauek bizikletaren aulkiak baina pixkat erosoagoa dira, ez da? erosoagoa. Bai, baina eragiteko ez dakipanik, Ja, eragiteko. Geldik egoteko hoberak horiek, ez da? Geldik egoteko. Zai, Mikel, aste hau nolakoa zuretzat? Larumatean hasiko da turra, igandean giroa ator... Aste berezia izaten dago zuretzat? Bai, zalantzari gabe, oraintxe egiten ari dira turreko aurkezpena. Ostegunetik hasita poliki martxan jartzen ari da. Eta larun batean emango saioa hasiera Frantziako turrari, igandean berriz emakumezkoen Italiako giroari, eta txirrindularitza momentu honenean dagoela esango nuke. Mikel, gure gidoilariak oso datu zaleak dira, eta zure datu batzuk atera ditugu, bai? 8 tur dituzu hanketan, bakoitzean 22 etapa, beraz esan daiteke, 176 egun egin dituzula turrean, iaia 6 hilabete. Merezi izan du? Bai, zalantzari gabe. Horrela esan da asko da, eh? Bai, aulkitxo horretan eserita. Hori da. Garai baten eroso guten ginen, aulkitxo horretan. Orain egia, aukera nahiago dugula. Orain gehiago sartzen da, ezta? Hori da. Erretenetik gehiago sartzen da orain. Bueno, kontua turra korritzarekin zuk amets egiten zenuen? Zure gaztaro hartan bazen zure ametsa turra korritzea? Bai, zalantzari gabe, nik uste, txirrindulari itzan hasi nintzenetik, 11 urterekin, horrexekin amesten nuela, ez? Eta gazte-gaztetatik garbi nuen txirrindulari izan nahi nuela, eta zorionez, ametsa betetzea lortu nuen. Zer du turra besteek ez dutena? Hunditasuna esango nuke. 1903an hasi zen, lasterketarik zaharrenetakoa da, Frantziako turra, eta sekulako historia du, eta txirrindularitzak eman dituen momenturik politenak, edo politenetako batzuk behintzat, eman izan dira, eta txirrindulari ontzat oso berezia da turran lehiatzea. Eta txirrindulariak nola bizi du? Zuk haunditasuna ipatu duzu, ezta? Txirrindularia tropelean doanean haunditasun horren erdian txiki sentitzen da festa edo espektakulo handi horren erdian? Bueno, ez nuke esango txiki sentitzen denek txirrindularia. Egia da, ia 200 txirrindulari daudela tropelean, eta gero lasterketa inguratzen duen egitura izugarria handia da. Uste ezin dugula imaginatu, ez? Publizia egiten duen automordoa juten da lasterketaren aurretik, 3 laburdo aurretik, bai. Gero zaleak ere, milioika zale daude errepide bazterrean, ze frantziarrentzat ez da soilik kirol ekitaldi bat, festa nazional bat edo dela esango nuke, eta, Euskal Herritik, txirrindulari zaleak juten diren bezala, Frantzian edonor inguratzen da errepide bazterrera, eta horrek egiten du baina handia lasterketa. Hitz egin dezagun aurtengo turraz, bi favorito daude, Pogačar eta Binego. Alternatibarik ikusten duzu hasteko bi horietatik aparte, Mikel? Bai, eta zoritxarrez alternatiba izango litzateke ezbeharren bat egotea. Eta hori ere lehiaketaren parte da, zoritxarrez, eta espero dezagun horrelakorik ez gertatzea, baina denek aipatzen dute aurreneko 10 egunetan bizirik irtetea dela helburua, erorikoak eta gainontzekoak egiteko. Eta 3. izena orduan zein litzateke, Mikel? Bueno, ni uste Pogačar eta Bineko beste guztien oso gainetik daudela, baina gero Evenepoel hor dago, Roglic hor dago, Enric Mas, hor badaude bestein beste txirrindulari pixka bat, aukera horren zain nola baitere. Eta bi hoien artean, Pogačar eta Binegoren artean, bi hoietatik nor ikusten duzu? Urten, esango nuke Pogačar gainetik dagoela, Binekoren gainetik dagoela, eta bere burua urtengoan oso nagusi erakutsi du. Baina Binekok baduka karta izkutu bat, eta bere taldearen lanari esker askotan lasterketak irabaztea lortu du, eta nik uste horren zai daudela nolabait ere Pogačarren hutsegite bat baliatu talde lan horrekin Binekorekin turra irabazteko. Mikel, egia da, zure garaian turra irabazi nahi zuenak ez da turra bakarrik prestatzen zuela, gutxi gora bera, baina Pogačarrek udaberriko klasikoetan ere izugarrizko emaitzak lortu ditu. Nondik atera da Pogačar? Egia da, prestakuntza fisikoan ere aldaketa izugarek eman direla. Nere garai arte, esango genuke, tur gizonak turra prestatzen zutela edo genuela, eta hori zela lasterketa, urteko oinarria nolabait ere turra prestatzea eta guztia horretarako bideratzen zen. Gaur egun prestakuntza fisikoan aurrera pauso izugarriak eman dira, eta gai gara, nolabait ere, urtean zehar, helburu desberdinetan emaitza honena lortzen ikusteko, Pogačarek erakutsi duen moduan.
Duela bi urte zen edo iaz, duela bi urte bai, duela bi urte Euskal Herritik abiatu zen turra, Bilbotik abiatu zen turra. Turrak bazeukan zor bat Euskaldunekin eta zor hori kitatuta geratu zen irteera horrekin? Bueno, esan beharra dago, irteera hori ekartzeak diru asko kostatzen zuela, orduan ere, ez dakit ni zorra edo ez zorra horre erosi egiten da, eskubide hori, zoritxarrez. Eta, bueno, azkenean Frantziako turra enpresa handi bada, haientzat importanteena ez da Euskaldunak pozik ustea baizik eta diru iturria handia lortzea, ez nola ere. Eta zuk inbidia esan horik sentitu zenuen, Mikel? Bai, Bilbon irten zenean, bai, zalantzik gabe, oso berezia da, nik 8 turra amaitu nituen, 9 hartu nuen parte, eta Euskal Herritik oso gutxitan pasatu ginen, iparraldeko herriska batzuetatik bai, baina oso sartu irten gutxi egiten genituen Euskal Herrian, eta Bilbotik irtetea, Zornotzan egotea, Donostian, Baionan, nik uste, oso berezia izan zela bertan zeuden txilulanientzat, eta guretzat ere hala izango zen, oski. Eta zu, turrean zen biltzanean eta konturatzen zinen, esan edo sentitzen zenuen, Euskal Herrian sartzen zinen momentu gutxi horietan, barruan zerbait sentitzen zenuen, Mikel? Bai, zalantzik gabe. Eta esan behar dago gainera, Pirineoak beti hartu ditugula, ia Euskal Herria geunden bezala. Oso osorik hartzen ditugu. Hainbeste Euskaldun egoteak guretzako oso berezia zen, eta naiz eta gure mugatik kanpo egon, oso berezia zen, eta oroitzen ez nire aurreneko turren adibidez, 2003an Baionara iritsi ginen etapa batean, eta, netzat oso etapa berezi izan zen, Euskal Herrian sartzeagatik, eta etapa bertan amaitzeagatik, eta, beti ere berezitasun handiagoa dauka horrela. Euskaldunak esan dugu hortanak egoten dira zela, zuek bizkiltan eta ganak gertu. Horrek ez zaitzu agobiatzen, beti nahi izan dut galdetu hau. Ziruditzen zait, dala momentu bat, utzipakean, ez? Edo indarra ematen dizu. Indarra ematen du baldin eta respetua dagoen. Hori da, baldin badago. Egia da, pasillo estuetatik pasatzeak, olio ipurdia jartzen diola txelunariari, eta oso polita da animo horiek entzutea. Baina gero badago, ez dakit, parean bilutsik korrika azaltzen den satelitea, eta horiek ez dira inundik ero onuragarriak ez txilunaritzaren irudiaren zat, ez txilunariaren zat beraren zat, eta arrisko handian jartzen du gaina txilunaritzat. Urduri, ez? Ezken urduritu, eta... Benetan harri-garria. Aurtengo etapei begira jarrita, esan duzu orentxe ari dira turra aurkezten, zer gustatu zaizu, ibilbideari begira nahi baldin baduzu, zer da gustatu zaizuna, zer ez? Nik esan barraukat dena gustatzen dela turretik, ez? Egia da, aurtengoan akaso erlojupeko gutxiago gongo dela, erlojupeko 4 bakarra dago, bigarren erlojupekoa Maldangora izango delako, hortaz pentsaliteke gotzaileentzat egindako ibilbide bat izan daitekela, eta gero berehala turra Pirineotan sartuko da, 8-9 etapa aldera, 3 egun izango ditugu Pirineotan, eta guretzako beti dira, bereziak Pirineotan. Eta niri personalaki Alpeak beti gustatu izan zaizkit, euren handitasunagatik, ez? 2000 metrotik ondo gora dijoazten mendateak dira, eta turra iaan amaituko da, ez? Azkeneko etapak Alpeetan izango dira, eta zalantzari gabe han erabakiko da turra. Mikel, gatozen Pirineotara, 3 etapa izango dira Pirineoetan, Otakan, Perrigut eta Luxongen izango dira helmugak, nolako etapak izango dira horiek, edo zein da aurtengo Pirineotako etapa izarra, esan genezake? Hirugarrena esango nuke, Turmaletetik igarotzen den 3. etapa hori, 3. eguna jarraian izango dute Pirineotan, eta txilunariek oso ondo ezagutzen dituzten mendateak, ia urtero igotzen diren mendateak dira, eta egia da, Peirauden ospatuko den erlojupekoarekin batera, nik uste Turmaleteko etapa horrek ere, diferentziak ezarriko dituela sailkapen nagusian. Esan duzu lehen 200 bat txirrendulari, gutxi gora bera tropelean 200 bat izango dira, eta Euskaldunak 2 dira, Jon Izagirre eta Alex Aranburu. Hori asko da, ala gutxi da, 2 Euskaldun egotea, horrera eztabaida dago, Oso gutxi da, zalantzarik gabe. Gutxi da, alderatuta behar bada lehengoarekin, baina beste alde batetik ikusten baduzu, mundu mailako lasterketa batean 200-etik 2 Euskaldunak direla, horrela ikusita, hori bai dela botila erdi betea ikustea, ez? Zoritxarrez, ohituta gaude, ni behintzat oroimena daukatenetik, ez dakit, 20 bat Euskaldun izaten ginen. Egia talde asko zeudela, Euskaltel egoteak ere bermatzen zuen 9 Euskaldun izatea bertan, gehi inguruko taldeetan beste 2 edo 3 txilunari eukita, gu 20 txilunari, Euskal txilunari inguru izaten ginen. Orduan horregia da, berakada nabarmena ikusi dugula, azkeneko urteetan poliki geroz eta parte hartze gutxiago daukagu, eta zoritxarrez, aurreikuspenak ere ez dira osonak etorkizunari begira.
Eta, bueno, hitz egiten da honi buruz, baina honi buruz hitz egiten jarraitzeko zergatik gertatu da, hau, Mikel? Bueno, nik uste batez ere, Euskaltel desagertu zen ezkeroztik, pixkat helduak edo adinduak ginenak, txirrindularitza utzi genuen, 33 urterekin ni adibidez, nire kasuan, eta hor gazteak zirenak, Mikel Landa, Peio Bilbao, Jon Izagirre, horiek 12 urte hauetan sartu ere egin dira, eta poliki-poliki, zoritxarrez, laster utzi beharko dute txirrindularitza, eta atzetik, gazteek ez dute euki, ez dakit, profesionetara jauzia emateko aukera hain garbirik, ez? Taldeak beti daude, baina egia da nazio horten mailan, globalizazio... Oso zaila dago, ez da? Oso zaila da, bai, oso zaila da. Eta talde faltak eragiten du, zailtasun handiago izatea. Duela ez hainbesteko argazki bat egite aldera ez da turrean Euskaltel, Once, Eroski edo Eusebio Unzueren taldea, ez da, hor izen desberdinekin talde mordo bat zeuden, Euskaldun asko, eta denak batera ez da zeuka aipatu zu talde bat. Beraz, garai horiek itzuliko dira, noizbait, edo... Oso zaila da, zoritxarrez, eta nahiko nuke, berriz ere Euskaltel gaur egun bigarren mailan dago, eta amestu behar dugu, zergatik ez, lehenengo mailarako jauzia ematea, Ken Farma eta Kaja Rural ere, Napar taldeak dira, eta horiek ere, Euskal Txirrindulariz josita ez baude ere, badituzte Euskal Txirrindulari batzuk, eta, pentsa beharko dugu, poliki-poliki arrobi lan hori egiten, irtengo dira Euskal Txirrindulari profesional onak. Mikel, zuko goratzen duzu lehenbiziko aldeizturrean parte hartu zenuena, zure astapenak gogoan dituzu? Bai, eta esango nuke, turrik berezienari izan zela lehenengo izanagatik. Zergatik? Lehenengo izan zelako edo? Ilusio berezi egin zidan, aurreneko Champs-Élysera iste horretan, ia negarrez sartu nintzela esango nuke, amaitzearen ilusioagatik, bai. Hori da gauza bat, hasi, baina amaitu egin behar da? Bai, gainat, txirrindularitzan beti esaten da, txirrindulari profesional txartela edo ematen zaiela behin turra amaitzerakoan. Esamolde hori dago, turra amaitzerakoan jasotzen dezula benetako profesional zigilua edo. Bueno, begira. Zure belaunaldia, urrezko belaunaldia izan zen, ziklista asko eta maila honekoak izan zineten, Zubeldia, Maio, Beloki, Garate, Astarloa, Egoi Martinez, asko eta asko, ezta? Nola izan zen posible horrelako belaunaldi bat? Bueno, nik uste gazte asko geundela txirrindularitza hautatzen genunak eta egia da, kirol eskaintzara ere etzela izugarria garai batean, pelota, arrauna edo futbola zegoen, ez, txirrindularitzaz gain. Gaur egun, sekulako eskaintza daukate eta egian gehiago banatzen dira, ez, kirol desberdinetan. Eta nik uste beti kantidatik kalidade ateratzen dela, eta zentzu horretan, ez dakit, Euskal Herri mailan 300-400 txirrindulari bageunden belaunaldi bakoitzean, kantidade horretatik normala da, ez, 2-3 onak ateratzea. Gaur egun zailagoa da, gazte bat muturrera iristea behar bada hor inbutua uste duzu estutu dela? Bai, azteko, aurreko mendean jaiotza tasa jeistearekin batera, geroz eta lizentzia gutxiago daude txirrindularitzan, eta lehen aipatu den moduan, kirol eskaintza ere zabalagoa da, ez? Gaur egun kirol asko daude eta oso ezberdinak, orduan txirrindularitza hautatzen dutenak ere ez dira garai batean bezain beste, eta nik uste hortik ere badatorrela txirrindulari profesional gutxiago egotea. Gero, entzun izan dugu behintzat, iaz gazte mailako hainbat karrera bertan bera gelditu zirela, antolakuntza arazoa zirela medio, eta bar, horrere egon daiteke arazoa. Zalantzari gabe, federazioak, batez ere Gipuzkoako federazioak arazo asko zeuzkan, trafiko sailarekin, lasterketak egiteko baimenak lortzeko garaian, ez zituztelako baimenak behar bezala eskaintzen. Eta egia da, gero eta zailtasun gehiago daudela, errepideetan ere geroz eta auto gehiago. Eta zentzortan, lasterketa bat 5 edo 10 minutuz gelditzeak egiten duen kaltea, gizarteak kaso ez du behar bezala ulertzen. Gu ere aserretu egiten gara, Horre, lasterketa bat dagoela eta geldirik egon behar baldin bauzu, aserretu egiten zara, baina... Presaka bizikea. Eta segurasi lasaiago biziko bagina, ez genuke horako aserralderik hartuko. Artalde bat parean tokatzen denean ere gozatu beharrean, ez da ardiak nola pasatzen diren ikusten gozatu beharrean, kolpeka hasten gara segitua. Hitz egin dugu turrari buruz, baina igandean Giro hasiko da eta hor ere Euskal ordezkariak izango ditugu, ezta? Eta turrean baino gehiago, gainera. 3 Euskal txirrindulari izango ditugu, emakumezkoen Giroan, eta esan barrago gainera, Giroak turra bera baino garrantzi gehiago duela, historikoki emakumezkoen txirrindularitzan Giroa izan delako oinarria. Pixu gehiago dauka. Hala da bai. Eta emakumezkoen egoera Euskal txirrindularitzan?
txukuna da momentu honetan? Ba, hobetzen ari da, eta momentu honetan mutilezkoena baino hobea dela esan daiteke, ez? Giroan 3 neska izango ditugu, Ostola, Zahane, Sant Esteban eta Naia Amondarain. Laboral kutxa giroan egoteari esker, hori ere esan beharra dago, 7 horretatik 3 euskal txirrindulari izango ditugulako. Eta, ez dakit, Joanes Somarriba giroa eta turra irabazte zuen garaitik, nik uste, momenturik onenean gaudela esan daitekela. Orain hitz egingo dugu euskal ordezkari horiei buruz banaka, baina giroaren kasuan, iaz Elisa Longo irabazi zuen, aurten ere arriskua, berak irabazteko, noen artean izango da? Nik uste, Elisa Longo Borgini iazko garailea izanik, argi dago hautai garbia dela giroa irabazteko, Loteko Peki ere munduko txapelduna da eta nik uste hautagaitza sendo aurkeztuko duela. Eta gero Movistar etxean ere, Marlen Reuser, orain Suitzako itzule irabazi berri dator, eta argi dago, podiumeko borroka horretan ere egon daitekela, nik uste 3 horretatik atera daitekela giroko garailea. Marian Bosch ere giroan izango da, 38 urterekin 3 aldiz irabazia du giroa. Bai. Eta pentsa, 38 urte, egia pentsa ezina da ez, horrelako adinarekin oraindik ere goi mailan egotea, sekulako palmaresa du Marian Boschek, eta egia da, adina aurrera joan ala, ez dela erresa ez, gazteen aurka aritzea, baina palmaresari behiratu ezkero, txirrindulari izugarria handia. Euskal ordezkaritara itzulita, Ane Sant Estebanekin hasiko gara, hau bere azken giroa izango da, ze itxura zetan hartzen diozu? Fisikoki oso ondo iritsiko da, Espainiako txapelketa lehiatu berri da, eta garaipena eskutan zeukan, bihurgune batean erori egin zen, eta kolpea handi xamarra hartu zuen, baina bestela, erakusten du, sekulako peal kolpearekin iristen dela girora, eta argi dago, Laboral kutxako liderra izanik, paper txukuna egiteko moduan dagoela. Eta Naia Amondarainentzat berriz lehen giroa izango da? Zea holku beretzat? Disfrutatzea. Nik uste oso polita dela, 8 etapa zoragarri izango dituzte aurretik, erlojupeko batekin hasiko dira Bergamon, eta gero beste 7 etapa izango dituzte, igandetik igandera, eta Naiarentzat oso berezi izango da. Nik uste txikitatik amestuko zuen lasterketa izango dela, seguraski giroko parte hartze hori, eta gozatzea batez ere. Usoa Ostolaza ere, sasoi puntu honean, podiumean ikusten duzu, etaparen bat irabazten ikusten duzu, Podiuma garesti dago, egia esan nazioarte mailan txirrindularitzan oso maila handia dago, eta podiuma oso garesti daukate, baina egia da, etapa garaipen batekin amestea ere zilegia dela, eta Usoak gainera badauka, ez dakit, berezitasun hori, irabazlea da, eta esan daiteke errestasuna duela garaipenak lortzeko.